Musika zuzenean telebista saioa Gasteizera etorri da gaurkoan. Beñat Goitia musikariarekin egin dugu hitzordua Benize egitasmoa ezagutzeko. Iraupen luzeko lehen diskoa kaleratu du musikari gasteizarrak eta lan horretan murgilduko gara datorren erreportajean. Gaur, gurean, Benize. Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa, haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia, zuek denak zarete. Aupa Beñat, Kaixo. hemen elkartu gara Benize egitasmoa ezagutzeko, disko berria argitaratu duzu, eta abentura berri baten lehen pausoak, ez? Hori da, bai, pandemia ostea eta montauken amaiera eta orduan pixkat bir sortzeko proiektu berria. Kokatu dezagun Benizeren hasiera, aipatu duzu, pandemiarekin batera, etxean, instrumentuekin jolasten, hasten dira zirriborroak lantzen eta hortik sortzen da Benize. Bai, azkenean denbora desente pasada, batetik bestera, 3-4 urte inguru, eta 3-4 urteetan gauza asko pasatzen dira, ez? Eta zer esan ikusi pandemia tartean. Eta orduan nik uste urte hauetan musika estenan ere gauza berri asko onartu direla, ez, Euskal Herrian. Eta hortik dator, pixkat gauza berria deskubritzea eta lehengo fase aldaketa bat, ez? Urteak atzerat, Montauk egitasmoan ezagutu zintudan nik, garai hortan pop musikaren inguruan ibiltzen zen egitasmoa, baina gaur egun lantzen duzunarekin ere, baziren nolabaiteko antzekotasunak ere, ez? Bai, Montauk izan da pixkate mundu hontan sartu ninduena, eta asko ikasketa prozesu bat ere izan zen, ez? Nolabait lehenengo mundu hontan sartzeko proiektua izan zen, eta hasten zarenean pixkate gauzak nondik nora joazen ezagutzen, haste zara ere beste bide batzuk ezagutzen, deskubritzen, eta hortik dator pixkate aldatzeko nahi hori edo bai. Musikalki bada alde bat, Montau egitasmotik Benizera, baina era beran ere badira gauz batzuk ere mantentzen direla garai horietatik, ez? Elektronikaren presentzia, baseak, bonboak, igual, badute zerikusirik zenbait kantuetan behintzat, ez? Bai, azkenean ni nago, ez, horren atzean, eta ale egin du naizen arren modu konstiente baten igual alik eta ezberdinen egitea, esentzia ere hor dago, ez? Eta hori nik uste egia dela, nabaritzen dela. Azkenean esan dezagun kantuaren oinarria, nik egiten duen, eta gero bandarekin janzten genduen. Eta prozesuan nahiko ezberdina da, ez? Hortik, zuk guztia bakarrik egitera. Egia da ere, orain buruan daukadana, pixkate oraindik eta haratago dijoala. Nik uste ausardia prozesu bat ere badela, introspekzio hori nolabait babesa izan da, ez, niretzako. Ez dakit lotxa kontua den, badauka pixkate hortik. Orduan pixka konfidantza hartzen duzun denean, ari naiz pixkate hori askatu eta gauza dantzagarriagoak egiten, eta asmoa edo nahia behintzat bada, orain egiten ari buruan daukadana, oraindik eta indartsuagoa eta argiagoa eta zuzenagoa izatea. Benize egiterako orduan argi zenuen bakarkako proiektu bat izango zela, oraingoz bakarka tauleratzeko? Bai, hori zen lehenengo premisa pixkat hori zen. Bai, instrumentazio berriak ezagututa eta gaur egun horrek ze aukera dituen ikasita, hori izan zen pixkat animatu ninduena bakarrik egitera kontua. Erabakiak bakarrik hartzeak ere baditu ere zailtasunak, baina pixkat hori zen nahi nuena, ez? Oso argi nuen zer egin nahi nuen, eta hortarako bide zuzenena bakarrik egitea zen. Eta gero pandemiaren faktorea noski, hor nola
bakartu gintuen guztiak eta hori izan zen pixka detonantea ja bakarkako bide hori hartzeko. Ez dakite non gauden, ezkutatu gaitezen. Etxe horretzak gau hontan ez dut lo egingo. Elektronikaren barnean ari garela aipatu dugu, bide horretan zein instrumentetatik abiatu zara kantuak sortzeko unean? Imaginatzen dut ordenadorean, samplerrak, baseak, gitarra ere badago hor nonbait, zeintzu izan dira lantzeko erabili dituzun tresnak? Ordenagailua da oinarri, samplerrak, gero sinteren bat, kutsu analogikoago bat, ez dakit benetan soinua lortzeko edo nire burua kontzientzia lasai edukitzeko den. Litekena da, hemendik aurrera ere dana ordenagailuarekin egitea, errealitatea hori delako, ez? Baina orain erabilitut sinte analogiko batzuk, perkusioak, gero gitarra hori ere pixkat kontzientzia lasai edukitzeko, eta zeozer jotzeko eta justifikatzeko zeozer badakidala jotzen, ez? Oraindik estigma hori badaukat. Kentzen ari naizena, baina hori oraindik ere hor dago, bai. Askotan erreferente argi eta ia bakar batetik abiatzen dut kantua, gustatzen zaidan kantu batetatik, ideia bat hartu, baina kantuaren konposizio orokorretik abiatzen da. Ni buruan mintzat oso argi izaten dut nolako kantua nahi dudan, eta gero kontua da hori materializatzea, ez? Sekula ere naiz jarri paper zuri baten aurrean kantu bat egin behar dut, ez? Beti aurretik ideia dago eta hori gero gauzatzen da. Inspirazioa eta hori, ez dut asko sinisten inspirazioan. Nire kasu mintzat lana edo gogoeta eta buruari ematea dago konposizioaren atzean. Galdera zaila izaten da honakoa, agian gu rock belaunaldi batetik gatozenak, rockaren barnean dena sartzen da, izan daiteke pop rocka edo punk rocka. Elektronika giroetan dator zure proposamena, ez dakit musikalki kokatu daiteken ere muzeatz batean, nun kokatzen duzuzuk Beniz egitasmoa? Niri zaila egite zait elektronika mundua nola etiketen eta azpi sailkapenak egitea. Entzuten ditudan taldeek asko aipatzen dute deep dance edo olako etiketa hori jartzen diote. Deep nik uste badaukala, sakontasun edo iluntasun puntu hori. Eta dantza ez dakit zegatik. Baina bai, azkenean honen atzean badago ikasketa, lanketa bat soinu elektronikoekin egiten den musikaren azterketa bat, ez? Eta orduan entzun ditudan gauzak eta gero nik uste islatzen direnak oso nahiko zabala dira. Entzun dut trap kontu hau modernoagoak entzun ditut, tekno dotore ilunago batzuk, orduan hortik dator pixkat emaitza, ez? Orain ja denborarekin bazoaz argitzen, bazoaz kokatzen zure burua, elektronikaren mundu hortan, baina lehenengo diskontan uste dut ez dagoela oso argi nondik dijoan, onerako eta txarrerako. Orain badaukat argiago zer egin nahi dudan. Euskal Herriko musika eszena anitza eta askotarikoa dela aipatu izan dugu sarri. Egun bada belaunaldi berri bat, gauza berriak egiten, elektronikaren bidetik horietako asko eta asko, eta bide horretan kokatu dezakegu ere Beniz egitasmoa ere, ez? Badago jende gaztea gauzak egiten, eta jende bat ere aurretik beste egitasmo batzutan ibilitakoak, ere saiakera berrietan murgilduta. Bai, nik uste azken 4 urtetan agertu den zeozer dela,
Eta gainera, nahiko indartsu sartu dena, iruditzen zait, jendea ere gogoz dagoela pixkate berritasun hori entzuteko, ez? Justu iritsi gara, baina nik uste aukera izan dugula heltzeko, ez? Asko ez diote heldu, ere belaunaldiko jende asko ez dio heldu, baina batzuek nik uste trena pixkate martxan zegoen, baina heldu dugu, ez? Eta iruditzen badagoela ezberdintasuna 20 urte dituztenen eta 30 ditugunon artean, nondik gatozen ikusita, nola eramaten dugun zuzenekora kontua, kantuan bertan ere badago beste ezberdintasun, buruan dokan Merina Grisen kasua, igual J. Martina ere izan daiteke, eta hor badago, ez dakit, 80ko belaunaldi horren esperientzia nondik datorren, baina heldu diola tren horri, autotunearen tren horri. Zauriak egin dizkizu, ebakiak orbaintzen hasita. Zauriak egin dizkizu, azala urratu dizu, zulatuta bihotza eta birika. Ziarrezko bala min egin dizunari bizia zure gain. Ziarrezko bala min egin dizunari. Belaunaldien arteko oreka horri segika aipatu behar dugu zure diskoan bairela hainbat kolaborazio, alde batetik aipatu dituzun J. Martina, eta gerora beste bi kolaborazio nahiko mitikoak, oso mitikoak, ez? Ruper Ordorika alde batetik eta Gari bestetik. 3 urte edo eman ditut hau egiten, lehenengoa zen bakarrik, pixkat nahi nituen erabakiak hartzeko aukera, eta Ruper eta Garienak bada pixkat kapritxo kontua, moski musika estilo aldetik baino, bada Ruperrekin eta Garirekin disko bat egitea, ez dakit, niretzako pertsonalki borobil egiten du diskoa, ez? Baina hori, kapritxotik dauka gehien. J. Martinarena badauka beste zentzu estilistikoago bat. Etxean sortu dituzu kantu gehienak, kantu sorta horiekin El Tigre estudiora zoaz Bilbora, eta bertan borobiltzen da Benizeren lehen disko hau. Bai, gehieman nahastu egin genuen bertan, grabaketa edo etxean egindako zer da. Baina, gaur egun lan egiteko modu horrek nahasketa oraindik eta nahasketari oraindik eta garrantzi gehitzen dio behar bada. Soinu berbera nola tratatu oso emaitza ezberdina izan dezake. Kontu hain digitala denez, mugimendu txiki batek asko eragin dezake. Eta horregatik aukeratu nuen El Tigre estudioak, bertan Jon Agirrezabalagarekin egin nuen nahasketa, Masterra Xabir egiarekin. Eta Jon aukeratzeko arrazoia izan zen pixkat, bere norabidea pixkat, bere zigilua ere. Berak proiektu pertsonala badauka, Zabala izenekoa, eta uste nuen nahiko ondo egokitzen zela nire kontuari, eta egin zituen aurretik eginak zeuzkan lanak, Sara Zozaiarekin, Dolor taldearekin ere, soinu aldetik eta iruditzen nahiko aproposa izan zitekela, ondo ulertu zezakela kontua, eta orduan garrantzitsua da hautatzea nork ematen dion kolore hori, ez?
musika aipatu dugu alde batetik eta bestetik ere ahotsak daude eta ahotsen lanketak. Ahotsen lanketa ere zure etxean burutu zenuen edo estudioan borobiltzen dira? Bai, ahotsa lehenengo hurbilketa bat nik egin nuen, baina bereziki ahotsa izan da bertan grabatu dugun bakarra eta bertan produzitutako bakarrenetarikoa edo gehien landutakoa. Bai, hori estudiorako gordetzen dut. Esango nuke disko honetan badagola ahotsen lanketarako joera bat, behintzat ahotsetan saiakera berriak egiteko joera bat edo saiakera bat, ez? Bai, elektronikaren munduan ahotsarena nahiko kontu berezia da. Ez dagoen landua, DJ-ak eta edozein milaka daude. Baina zuzeneko ahotsarekin lantzen dutenak eta ez dira hainbeste. Eta orduan hor badago urratzeko bide bat, ez? Eta hor nahiko burua uste izan dituen, nik argi nuen kantua ahotsarekin egin nahi nuela, baina hor nahiko burua uste izan dituen nola txertatu, ez, ahotsaren mundu hori. Eta gehien bat trapetik edo mundu horrek ahotsa nola sartzen duen, hortik hori izan duen erreferentzia elektronikan ahotsa sartzeko. Eta ahotsekin batera, letrak, eta bertan irudikatu dezakegu zure gaur egungo kezkak eta belaunaldi bezala ere izan ditezken kezkak ere, ez? Bai, diskoaren pixkate diskurso nagusia hori da, ez? Belaunaldien arteko talka edo aldaketa edo dena delakoa. Bai, bada aldarrikapen puntu bat, provokazio puntu bat, pixkate nire aldaketa justifikatzeko modu bat ere, bada. Hori, nola egite, ere dei bat pixkate, benda ez, aldatu ezagun hemen azken 30 urtetan egin dena eta badaudela gauza berriak eta badakigula nondik gatozen, zer egin dugun orain arte, gitarra astintzen, baina, belaunaldi baditugula tresnak gure gauza propio bat egiteko eta pixkat bereizteko, gure belaunaldia. Oroitzen, zer ziren, aurgineneko udak, izozki urdina artean. Argiak eskuan, mamuaren etxean, gauez sartzen ginenean. Beldurrez lagunaren oean, eternala zen udaluzean. Diseinu ederrean bilduta dator zure lehen lana, zer islatu nahi izan duzu azal honekin? Lehen aipatzen genuena pixkat azalarekin. Belaunaldi, tradizio, garai arteko talka hori, ez? Badago momotxorroaren irudia, baina beste era ez folkloriko baten aurkeztua, ez? Eta pixkat mezua berdina da, ez? Badakigula zer garen, hori, maite dugula zer dugun, zer garen, baina badagola gauzak beste modu baten aurkezteko aukera eta beharra ere, ez? Eta Benizeren estetikaren balioa edo mezua pixkat hortik joa, ez? Euskalduntasuna, baina, 2023ko zantzuekin, ez? Diskoa kalean dagoeneko hilabete batzuk, eta orain hasi zara diskoa zuzenean aurkezten. Zer nolako esperientzia bakarka taularatzea gertokian? Asmoa gainera hasieratik hori izan da, erraztasuna teknikoki zuzenean pixkat gozatzeko nahi hori, ez? Hemen badago beldur bat pixkat disparatzeari, badiogu beldurra, nolabait ez duelako ematen, ez duelako baliorik horrek, ez? Baina pixkate zama horiek kendu eta gauzak erraz eraman eta kontzertuan gozatzeko eta nahiko aske egoteko borondatea zegoen, ez? Azkenan urte asko pasa ditut sormen prozesuan eta lehenengo kontzertu hori irudikatzen, ez? Eta bada zama bat
kentzea nintzako bintzat horrela izan da. Eta horren ja lasaiago pixkate ikusita, asko niretzako ere mundu estena berri bada, gaueko 12an, ez dut sekula jo, ez? Eta jendeak dantzaraztea da pixkat helburua. Orduan, karo, nahi inoiz ikusi eszenatokian helburu horrekin, ez? Imaginatzen dut, horrela begira zure hurrengo erronka zuzenean aritzea izango dela, disko hau zuzenean aurkeztea. Zer nolako zirkuitu izan dezake Benize bezalako egitasmo batek? Nik ere zirkuituaren kontua ez daukat, eguneko egun argi, nondik nora jungo den. Nik uste azken aldian sartu direla beste espazio, beste ordu batzuk, behar bada oso estigmatizatua egon da elektronikaren mundua Euskal Herrian, baina badagoia sartu da beste talde berriekin, festival batzuekin, beste era batera sartu da, ez? Eta nik uste gauza espazio berri horiek sartzearekin batera sar daitekela holako proiektu bat, ez? Eta nik uste hor kokatu daitekela, baina oraindik ikusteko dago nola garatzen den, ez? Kontu estena guzti hau. Beñat, gozatu dugu diskoa entzuten, espero dugu laster zuzenean ikusteko aukera ere izatea, plazer izan da zurekin hemen Benizeren mundua ezagutzea, eta esan bezala bidean topatuko gara. Hori da, eskerrik asko, zuei. Mirestu ezagutzen ez duzuna, maitatu txikitasuna.